25 minutu eskas goizeko 9ak izateko eta gaur gurekin gonbidatu dugu Euskadi Irratiko Faktorian Arnaldo Otegia, Etxe Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon. Egunon. Euskal politikagintzan De Miguel auziko sententzia irmoak jarri du azken egunotan izpide nagusia. EAJ-ari eskatu diozue ardurak hartzeko. Zer da zuen ustez egin ez duena eta egin beharko lukeena? Bueno, egia da, mundu guztia esperoan zegoela alako sententzia bat, ez? Alako sententzia bat emantzelako bere garaian hemengo tribunal batzuetan, ez? Orduan, nik nahiko nuke reflexio pare bat egin hasi aurretik, ez? Eta da, guk askotan planteatu izan dugu argi eta garbi, herri honetan nahiko nabarmena dela lagunkeria dagola, erregimen bat badagoela herri honetan, hori kasu honetan hiru probintzietan klientelarra dena, mundu guztia komentario hauek egiten dituztena, eta nik lehenik eta behin herri bezala errefeso bat egingo nuke, ez? Alderdikeritik haratago, eta da guk askotan aipatu izan dugu herri desente, zintzo eta justu batean bizi nahi dugula, ez? Eta horretarako behar dela halako gauzak ez gertatzea. Eta horretarako egin behar den lehenengo gauza da onartzea egiten diren gauzak, ez? Ez nahi sartuko orain leia partidario batean, eta badakit tentaldia politikan dela orain sigla batetatik beste sigla batera sotzea, ez? Eta nik ez dut hori egingo, nik nahiago dut egitea lehenengo reflexio hori, ez? Eta da, herri bezala merezi dugu bizitzea herri batean nun jendeak aukera berdintasunean bizi dena. Eta kasu honetan argi gelditu dena da, eta hor daude datuak, nik ez ditut ondoriak aterako, jendeak aterako ditu ondoriak. Datuak zeintzu dira, datuak dira Euskal Herri Jeltzaleko goikargo batzuk, kontratuak trapitxeatzen zituztela, bere alderdiak zituen hainbat instituzioekin, eta horren trukean dirua jasoten zutela. Puntu, horiek dira datuak. Baina ez da hori bakarrik, da kasu hori, da Getarian gertatutakoa, da Lonsotegin gertatutakoa, da OPEekin gertatutakoa Osakidetzan. Orain dara aste bat EH Bilduk salatu du Arriolak gidatzen duen departamentuan, eta ja bigarren aldia da, esleipena egiten denean, ja gertzen dela, nork irabaziko duen, haizu, nik uste dut Euskaldunak badaukagula eskubidea bizitzeko errepublika zintzo eta zuzen batean, eta horretarako konpromiso izan behar da gauza hauek ezin direla gertatu. Eta gertatzen direnean, nolabait ere ardurak hartu behar dela. Orain neri oso kurioso egiten zait esatea, kendu ditugu bere lanpostuetatik. Si, albistea ez da hori, albistea da 12 urtez gerente izan direla administrazio publikoan, kondenatua zirenak. Orain albistea da ertzantzak oso ongi eman duela investigazioa, baina suposatzen da horretarako dago. Hori albiste izango zen kontrakoa, ez? Orduan, nik eskatuko nukena da, eta berriro diote, ez dut sartu nahi nolabait ere leia partidario batean, ez? Hauteskunda daudelako, eta haren munizioa dagolako, EAJ erasotzeko. Eskatzen dio dana da ardura politikoa. Euskaldunok urte asko daramagu gure herria eraikin haiean askatasunean, baina askatasunean eraikitzekin batera herri justu batean bizi nahi dugu. Aukera berdintasunak bermatzen dituen toki batean bizi nahi dugu, eta korrupzia ez dagoen herri batean bizi nahi dugu. Atzo galdetu zenuten, zenbat De Miguel ote dauden. Antzeko kasurik badagoen gaur egun susmori baduzue, eta hala bada zergatik ez dituzue epaitegitara eramaten? Ez, nik uste dut guk eukiko bagenitun datuak, konkretuak eta bar, epaitegitara joko genuke. Baina ez da egon daitezken ero ez. Ezke egon dira zerrenda oso luzea daia. Lehen aipatu dut Alonsotegi, aipatu dezaket Getaria, aipatu dezaket Bravo kasua Gipuzkoan, kasu pila, OPEak, guzti hori gertatu egiten da. Eta aratago jongo nintzake, korruzetik aratago, lagunkeria, amigismoa, entxufismoa, galdetu Euskal Herriko, kasu honetan hiru probintzietan, bestetan ere gertatuko da, segurazki, galdetu jendeari hori ez duten ikusi, bai ala ez, beraien herrietan, lanpostuak adibidez, administrazio publikoan ateratzerakoan OPEak, ero ardura banatzerakoan, herri guztietan, mundu guztia daki. Orduan, honi aurre egin diezaiokegu, lehen aipatu dudan ikuspegi batetik, eta guazen leia partidista bat egitera, guazen orain PNV esatera uta beste dela, eta bara, ez jendeak atera ezala ondoriak. Guk horren aurrean gauza bat bakarrik esaten dugu. Hemen daude datuak, bakoitzak atera dezala bere konklusioak,
Euskal Herria Bildu zer du esateko? Herri bezala beste herri mota batean bizi nahi dugu, eta bi, Euskal Herria Bilduk zero kaso ditu. EH Bildu agintean dagoen erakundeetan, badago mekanismorik beste tokietan ez dagoena horrelakorik gerta ez dadin? Gurean, esango nuke badagola gauza bat, ez dakit, ez dut esango bestetan ez dagoenik, ez? Baina bakoitzak atera dezala bere ondoriak. Badago kultura politiko bat. Gu ez gaude politikan politikaria garelako, gu gaude politikan militante politikoa garelako. Eta askotan gure saria izaten da kartzela, persekuzioa eta bar. Orduan, gu ez gaude funtzio publikoan dirua egiteko, ero ez dakin orentza dirua jasotzeko. Gu daude politikan Euskal Herria eskatzeko, errepublika bat egiteko, eta ezkarretik eraikitzeko herri hau, ez? Alata ere, guk adibidez, hiru probintzietako parlamentuan eskatu dugu etengabean observatorio bat sortzea korrupziaren kontra, eta beti ere atzera bota dute PNV eta PSOE. Orain dela gutxi berriz ere. Zein da arazoa? Guk esaten dugu, guazen observatorio independiente bat antolatzera, ikusteko ze praktikak dauden administrazioan, ze motatako kontratuak egiten diren, norentzak egiten diren, eta bar, eta zentzu horretan horrek baliogarria izan beharko litzateke alako kasuetan neurriak hartzeko. Gu horren aldekoa gera. EAJ-tik esaten dutena da, sententzia hori zaretela oposizioko alderdiak baliatzen, hain zuzen hauteskunde atarian, lehia giro horretan neurak igatzeko. Baina beraiek bakarrik igatzen ari dira bere burua. Ezta, guk ez dugu ezer gehiago esan behar. Afera da, egonda sententzia bat, bai, ze esaten du sententzia horrek? Sententzia horrek esaten du PNV-ko arduradun politikoak toki ezberdinetan zeudenak eta herrialde ezberdinetan zeudenak konspirazio bat egin zutela, talde bat egin zutela, beraiek kudeatzen zituzten instituzio publikoekin kontrato publikoak paktatzeko diruaren truke. Guk ez dugu ezer gehiago esan behar, jendea atera beharko du, atera beharko ditun ondoriak. Baina galdera da, hori EH Bilduk egingo balu, zenbat denborako kanpaina jasoan beharko ginateke. Zein da guretzat aldea? Batetik guk ez ditugula kasu horiek, eta zerretik ez ditugu kasu horiek. Guk ez ditugu kasu horiek, gu militante politikoak garelako, guretzat hori lotxagarria delako. Guretzat horrek gure sinesgarritasuna hankaz gora jarriko lukelako. Eta guk oso preziatua daukagu hitza. Euskal Herria Bilduk askotan esaten dugu, esaten duguna, egiten dugu, eta egiten duguna, esaten dugu. Eta guretzat, herri baten zerbitzura militatzea, signifikatzen du bestea beste onradua izatea. Eta gu, onradu izaten saiatzen gera. Eta hori guretzat bokazioa da. Eta hori ez balitz horrela gu ez ginate geungo politikan. Gaurtik indarrean, Espainiar Estatuan kode penalaren, zigor kodearen erreforma, sedizio delitu desagertuta eta malbertsazioarena moldatuta. Berez, ustelkeria kasuetan, aberastea dagoenetan aldaketak ez luke eraginik izango, ez luke beharko behintzat, baina diru publikoa bidegabe erabilitako kasu batzuetan egon daitezke zigor errebisioak eta arintzeak. Kezkatzen zaitu, Kataluniara begira helburu jakin batekin egindako erreforma honek bestelako ondorioak izan ote ditzaken beste kasu batzuetan? Nik ustot lege bat egiten denean, beti ere kasu egin behar dela, eta hori beste lege batzukin ere gertatzen ari da, ez? Beti dauka albo kalteak, ez? Eta hori horrela da. Baina nik ustot askotan badaukagula tentali bat, Espainiar politikak eramaten gaitu askotan euskaldunoi termino juridikoetan egitera eztabaidak, ez? Eztabaida ez da termino juridikoetan eman behar nire ustez kasu honetan, ez? Hemen afera da, oso afera politikoa, herri batek erabakizun urna jartzea, autontzia jartzea, herri horrek bere etorkizuna libreki erabakitzeko. Eta hori delitoa da Estatu Espainolean. Eta horretalako erabilizun dirua. Bai, seguraski. Orduan, berdina da zuk adibidez diru publikoa erabiltzea hori egiteko, referendum bat egiteko, ero zure alderdia finanziatzeko, ero zure poltsikoa aberasteko, ez da gauza berdina. Eta nik uste dut, kasu honetan, eman dela errebisio hori, prozesuan auziperatutako hainbat jende, nolabait ere, etzuelako erabili dirua bere poltsikoak eta bera aberasteko, kontrakoa. Prozesuan implikatu diren guztiak dirua galdu dute, etxea galdu dituzte, xosa galdu dute. Eta orduan, nik uste dut, nahiko zentzu arruntekoa dela pentsatzea. Kontxo, ez da berdina izango, gobernu batek erabiltzea, diru bat,
ez dagoena horretarako urnak erosteko Txinan, ero txalet bat egiteko. Orduan, horrek kalte albo kalteak ekartzen ditula. Pues ni ez naiz jurista, baina segurazki bai. Baina hemen eztabaida politikoa da. Hemen eztabaida da, hemen badago jende bat kondenatua izan dena bere herriari ahotsa emategatik. Mm. Eta hori da Espainiar Estatuan ulertzen ez dena. Hori ezin daiteke delitu izan. Eta erreforma honen ondoren eztabaida politiko hortarako testu ingururik ikusten duzu, Kataluniatik aipatu denean esate baterako argitasun lege baten bidez Espainiako gobernuarekin adostea, Espainiako gobernuak horri atea itxi dionean eta atzo bertan Auzitegi Konstituzionaleko presidente berriak ere berriz gogoratu duenean ez autodeterminazioak, ez independentziak ez dutela tokirik. Bai, atzo kurioso egin zitzaidan. Horrek lehenik eta ben reflexio batetara eraman beharko luke gure herriare, bai, ez? Hala, atzo Tribunal Konstituzionaleko presidentea lehen hitzaldian zertaz hitz egiten du? Arazo nazionaletaz. Euskal Herriaretaz, eta Kataluniataz, Galiziataz, eta Barretaz. Zein da beraientzat helbururik nagusiena Espainiar batasun sagratua defendatzea? Horren esaten duena, autodeterminazioa ez da kabitzen konstituzioan. Lehenengo gauza esan behar dena. Euskal Herriak ez zuen konstituzio hau babestu. Beraz, guk ezetz esan genion konstituzioni, ero astenitu egin ginen. Bigarrenik, arazo ez da autodeterminazioa kabitzen den. Euskal Herriak kabitzen da konstituzionetan. Gure borondate demokratikoa kabitzen da. Kataluniakoa ez, gure arez. Orduan, arazoa nor dauka. Ez tabaida zer da. Autodeterminazio eskubidea kabitzen den ero ez zuen konstituzioan, ero herri honek, Euskal Herria kasu honetan, erabakitzeko eskubidea duen ero ez. Ero nazio izatez, autodeterminatzeko eskubidea duen ero ez. Eskoziarre bozkatu dute eta ez dago konstituzio idatzirik Britania handian. Irlandarrek bozkatuko dute, Katalunia bozkatuko du. Hau da, nik uste dut Espainiar Estatuan badagola arazo bat. Eta da, uste dutela, nola baitere, idatzita dago norma baten atzean dagoen ezin darra, posible dutela arazo nazionalei aurre egitea etengabean mendetan zehar indarrarekin. Eta gure gonbidapena da, ez itaundua izan daiteke. Zergaitik ez dago aukerarik itauntzeko. Herri honek badu eskubidea erabakitzeko libre eta demokratikoki bere etorkizuna, bai, eta guk esaten duguna da pres gaude horretaz hitz egiteko. Asteburuan egin duzuen batzar nagusian ere esan duzu, ziklo demokratiko berria aldarrikatuz Euskal Herria nazio gisa aitortu eta 78ko marko konstituzional eta autonomikoa jada ez dela baliozkoa. Bai. Hori norekin egin batetik eta bateragarri da hori gaur egungo Espainiako gobernua babesten eta haren gobernagarritasuna bideragarri egiten aritzearekin. Bai, guretzat, bai, guretzat ez du gauza bat bestearekin kontrasanean sartzen. Hau da, depende espektatiba non jartzen dituzun, ez? Guk uste dugu, nola baitere esaten dugunean, 78an sortutako erregimenaren ondoren ateratako marko juridiko eta politikoak ez direla baliagarriak esaten dugu zentzu politikoan, beste beste lehen aipatutako konstituzioari ezetz esan geniolako, beste beste ez dulako gure nazio izaera onartzen, beste beste gure lurraldear ez zatituzulako, beste beste ez daukalako autodeterminazio eskubidea onartua, baina gero badago bigarren arrazoi guretzat oso importante bat, ero agian hiru arrazoi daude. Bigarrena da, egun mundu aldatu da, egun baditu beste arrazo batzuk. Adibidez, bat jartzeagatik. Ja mundu guztiak onartzen du migrazioa gero eta handiago izango dela Afrikatik ipar Europara eta migrazio hoietatik 80%-a Euskal Herrietik pasatuko da. Guk ez ditugu kompetentziak horretan. Guk egin dezakeguna da auxiliatu jende hori. Hori normala da. Digitalizazioa, aldaketa klimatikoa, aldaketa energetikoa, guzti horret horri aurre egiteko ere tresna behar ditu. Orduan, badaude arrazoi politikoak eta arrazoi praktikoak. Guk baditugu adin nahikoa eta baliabide intelektual nahikoa gure erabakiak hartzeko. Eta hirugarrena, gu pres gaude gure herriaren etorkizuna usteko Espainian egon daiteken evoluzio politikoaren menpe. Hau da, bihar PP eta Voxek gobernu bat etortzen balin bada, eta hartzen dituzte neurriak, noiz eta noiz arte biziko dugu euskalduna gure eskubideak flotanteak izanik, ez dakigula gaur daukaguna biarekiko dugun, ero ez. Arrazoi guzti horrengatik uste dugu zentzu arruntak eramaten gaituela esatera,
beste estenatoki bat behar dugu, eta lan egingo dugu beste estenatoki batetarako. Konstituzionaleko osaketa berria eta presidente berria aipatu ditugu, bateragune auziari dagokionez erabaki behar du konstituzionalak, zuen babes eskaria, gorenak esan ondoren berriz epaitzea tokatzen dela. Indar korrelazio aldatu izanak, gehiengo progresista izateak orain, arrazoi emateko, zuei arrazoi emateko aukera gehiago dagoela uste duzu? Ba, ez dakit, porque hori ere ez da juridiko bat, ez. Gurekin egindakoa beti ere estezko gauza bada, ez, eta nahiko nabarmena da. Gogoratu behar da, guri Estrasburgeko tribunalak arrazoi eman zigula, eta eskatu genunean gorenean suspenditu bartzela kondenari, gorenak erabakizula beste paiketa bat egin bartzela, berriz ere kondenatzeko. Hori izan zen bere erabaki, ez. Aldaketa honek onurak ekarriko ditu, ez dakigu. Nik gogorapen bat egin nahi dut bakarrik. Nik kartzelaratua beti izan du naiz Alderdi Sozialistaren gobernuekin. Eta zentzu horretan, ba, Espainiar magistratuen artean, badira ezberdinak direnak, baina progresista eta ezprogresisten artean batzutan sorpresak egoten dira. Hau da, oso antzerako gauza pentsatzen dituzte funtsesko gauzetan ikusiko du. Ikusiko da epaiketa hori errepikatzen den ala ez, nola nahi ere bateragune auziagatik ezarritako inhabilitazioa iraungia dago berez. Izango zenuke hauteskundetara aurkezteko aukera, bai. Badaukazu hortarako asmorik. Postakate buruan ez da pentsatuta ere, badaki jendeak ez dula sinisten, baina eske ez da katori buruan benetan. EH Bilduren barruan ez da planteatu hori. Ez. Ez da eta planteatzekotan plantatuko da, momentu konkretu batean, ez? Bestela galdetuta, Eusko Legebiltzarra falta botatzen duzu? Egia esateko, ez. Ez dut faltan botatzen. Ni egin nuen fase bat Eusko Legebiltzarrean, bere garaian, gero inhabilitatuak izan ginen, ilegalizatuak izan ginen, atera ginen. Nik uste dut gure taldeak hiru probintzietako legebiltzar horretan, eta Nafarrokoan oso lan ona egiten ari dela, eta nik ez dut inongo ambiziorik egoteko ez dakiz zertok. Ni militante politiko bat naiz. Esaten baiat egongo naiz. Baina nik ez dut egingo ezer egoteko. Hori da. Eta benetan esaten dizuet nire kezkari txikiena momentu honetan hori dela. Gero galdetuko dizut aurtengo foru eta udal hauteskundei buruz, baina datorren urtean tokatzen dira berez legebiltzarrerako hauteskunde hoiek, bai. Maialerin Iartek utziko du legebiltzarra, bai. Epe laburrean, noiz ez dakit erabakia daukazuen? Ba, ni konkretuki ez dakit, baina bueno, datozen hilabetetan egin beharko du. Noiz hasiko da EH Bildu? Gipuzkoako aldun berria izateko. Hautagai izateko printzipioz. Urrengo urtenko hauteskundei begira EH Bilduk noiz hasiko du hautagaitzak aukeratzeko eta lehendakari gaia aukeratzeko bide hori. Nik uste dut guk badaukagula orain ziklo elektoral luze bat, bada lehenik eta behin foralak eta munizipalak, gero Espainiar estaduko hauteskundeak dira eta hoiek importanteak izango dira, hor guk argi ikusten dugulako biesten atoki posible ireki daitezkela, bata da nola baitere jarraipena ematea legislatura honi eta bigarrena da PP eta Boxeko gobernu bat etortzea, ez? Eta uste dugu, hori guk ikusten dugu posible dela, ez? Eta gero torriko dira autonomikoak, ez? Eta nik uste dut, oraindik guk hori ez dakagula ez da buruan ere, benetan diot, ez dakagula ez da gutegian ere hori momentu honetan. Legealdian, Eusko Legebiltzarraren barruan momentu honetan maiganean dauden gaien artean dago, udaberrian etorriko den transizio energetiko eta klima aldaketari buruzko lege proiektua. Ze puntutaraino daude aurreratuta arlo honetan, negoziazioak gobernuko alderdiekin, eta ze elkar ulertzea aukera daude? Nik esango nuke lanean ari garela, elkar ulertzea zaila izango da, baina saiatu egin behar da. Zergaitik, lehen aipatzen nun De Miguel kasuarekin, ez? Eta da, gu herri txiki bagea, eta sekulako erronka ditugu aurrean, ez? Orduan, herri txiki batek sekulako erronka dituenean, gaina zatitua dagoenean, nazio bezala onartua ez dagoenean, burujabetzarik ez duenean, saiatu behar da alik eta indar gehienekin aurre egiten dituen arazoi, ez? Eta arazo energetikoa bat da. Zein da ezberdintasuna momentu honetan? Esango nuke lerro lodietan, ez? Eredua. Guk esaten duguna da, herri honek badu arazo bat termino energetikoetan, bai, hiperdependientea delako, ez? Eta orain, Ukraina eta Rusiaren gerrak frogatu egindu, zegertatzen da zu hiperdependientea zarenean energetikoki, ez? Beraz, herri honek buru jabetza energetikoaren aldeko apustuare egin behar du.
Problema da, hori nola egiten da. Eta guk horretan, eredu baten aldekoak gara. Eta eredu horrek, talka egiten du beste eredu batzuekin. Hau da, guk ez dugu konpartitzen eredu bat, nun multinazional batek, okupatzen du gure lurralde zati bat, ateratzen du energia, saltzen du pulean, eta gainera kobratzen digu izugarri. Zergatik, guk jartzen dugulako gure mendiak, gure paisaiak, gure lurraldeak, beste batzuk negozioa egiteko. Guk aldiz, bigarren aldeko apustu bat egiten dugu. Eta da, guk pres gaude, aztertzeko, ze motatako energia motak, ekoiztu behar ditugu, eta ekoiztu behar ditugu, dena garelako konsumitzaileak, eta orduan ekoiztu egin behar dugu, gu gure dependentzia energetikoa murriztu egin behar dugu, horrek enoramean gaitu dena egitera, komunitate energetiko lokalak bultzatzera, baina horrekin ez gera heltzen, eta berriztagarria jartzera, kontrol publikoarekin, eta reversio sozialarekin, hau da, hor ekoizten den energia ez doa pul batetara, baizik eta zonalde horretan, ero herrialde horretan, saltzen da eta prezio arrazonable batean saltzen da. Ia kosto prezioan. Hori da gure eredua. Eta uste dugu horren alde egin behar dugula. Guk ikuste ditugu beste alderdi batzuk beste eredu batean. Hau da, Florentino Pérez tortzen da karakatera Elgoibarrera, jartzen ditu molinilloa, saltzen ditu energia, pul energetikoera, eta gainera kobratzen digu izugarri. Gu horren kontra gaude. Eta lege hortan akordio lortzeko, eredu horri uko egitea izango da baldintzetako bat? Guk ez dugu babestuko eredu bat multinazionalen tzat onurak ekartzen dituna, eta Euskal Herriaren tzat eta gure herritarren tzat onurak ekartzen ez dituna. Osakidetzaren eta osasunbidearen inguruan bikasuetan kezka areagotzen ari da gizartean oso era nabarmenean, atzo bertan ikusi genituen altsasun esate baterako egiten ari diren egin zituzten kontzentrazioak eta bai Gasteizko gobernuarekin eta bai Nafarrokoarekin. Ze aukera daude, legebiltzarrean bere garaian Iñigo Urkulluk herri akordioa ere planteatu zuen osasun gintzaren inguruan oinarri batzuk ados jartzeko, ze aukera daude oinarri hoietan adostasun batzuetara iristeko? Pues, gauza bera da, energiarekin gertatzen den gauza bera da, ez? Afera zein da, afera da eredua. Eta nik termino filosofikoetan ustut hemen etxe honetan ere askotan plantatu izan dudala, ez? Gu bizigera sistema ekonomiko batean, sistema kapitalista batean, nun ulertzen du gauza guztien inguruan negozio egin daitekeela. Bai? Eta ordun, uste du gaixotasunak negozio filoi bat direla. Zergaitik? Ba, uste dulako, farmazeutikon bidez, multinazionalaren bidez, privatizazioaren bidez, zuk diru egin dezakezula jendeak dituen lehen mailako beharrekin. Gu ukatu egiten dugu hori. Guk hori errefusiatu egiten dugu radikalki. Jaurlaritza berak ere ukatu du privatizaziorako neurririk hartu denik. Baina hori zujun edozein ospitalera, ni familiarrak ditut ospitaletan lan egiten. Jun edozein ambulategira, jun edozein herrietara, eta ikusiko duzu hori gezurra dela. Mundu guztiak esate dizula, adibide bat jartzagatik. Ni aita zaindu izan dut hil arte. Ambulantzia bat zetorrenean Osakidetza jartzen du. Ja, baina ez da Osakidetzakoa. Beste enpresa batetakoa da. Naiz da Osakidetza jarri. Plakak ateratzen dituzunean, gauza bera gertatzen da. Privatizazio eman dela garbi dago. Eta hemen daude bi eredu berriz ere. Bata da esatea. Zorroztasun guztiarekin diru publikoa kudeatu behar da. Kontrola izugarri izan behar da, demokratikoa. Baina hemen lehentasuna jarri behar dira mai gainean. Eta nire lehentasuna da, badirela giza eskubide batzuk lehentasunezkoa direnak, energia, osasungintza, hezkuntza eta bar, administrazio publikoa bermatu behar dituenak. Eta hori ezin daiteke bilakatu negozio bat. Eta hori da gure posizioa. Orduan, azkenean hemen hiru probintzietan eta Nafarroan beste batzuekin, zer dagoen jokoan? Ereduak, osea, gu lehen aipatu izan du, De Miguel kasuan, EH Bilduk zero korrupzio kasu. Osasun gintzan, energian, guk kontrol publikoa, kontrol demokratikoa, jendeak irabazi behar du inbertsio horrekin. Osasun gintza, gauza bera, administrazio publikoa behartuta dago jendearen beharrak betetzera.
Eta hori da gure filosofia. Eta guk ez dugu onartuko hori bilakatzea negozio bat batzurentzat. Ez gaude ados. Maiatzeko hauteskunde begira azkenik. EH Bilduk ze erronka jarri dizkio bere buruari? Orain gidatzen ez duzuen ze erakunderen gidaritza lortzea ikusten duzue egingarri? Guk uste dugu baditugula hainbat erronka nolabait ere egingarriak direnak, ez? Guk uste dugu Gipuzkoa irabazteko aukera ditugula. Berriro diot, ez dugu Gipuzkoa irabazi nahi PNV kentzeko eta gu jartzeko. Egin nahi dugu beste gauza batzuk egiteko. Beste era batetara gobernatzeko. Energiaren erronka, osasungintzaren erronka, aldaketa klimatikoaren erronkei beste modu batetara heltzeko. Horretarako nahi dugu. Eta uste dugu emaitza oso onak egiko ditugula. Ez bakarrik Gipuzkoan, lau herrialdetan, ez? Eta uste dugu aukera handiak ditugula, ba, nolabait ere, beste toki batzuetan ere, nolabait ere, instituzioak kudeatzeko, ez? Gu oso indar municipalista gera, lehen indar municipalista gera Euskal Herrian, ego Euskal Herrian, ez? Kozi negotzi gehien duen indar politikoa gera. Eta jendeak saritu egiten gaitu herrietan, ez? Eta horrek guretzat balore bat badu ikusten duelako. Baina zeintzutan? Zeintzutan espero duzu gobernatuko duzuela? Orain gobernatzen ez duzuena? Bueno, zein, pues, abal baldin bada guztietan. Badaki gori ez dela posible, baina bai guztu Gipuzkoan leian egongo arela, Araban leian egongo arela, Nafarroan leian egongo arela, eta Bizkaian gure ambizio izan behar da dagoen tartea asko murriztea. Eta hoiek dira gure nolabait ere gure ambizioak, ez? Baina hortik haratago da guk udaletan gauza asko egiten ditu. Guk udal batzuetan, orain dela gutxi Azpeitian adibidez, komunitate energetiko lokal bat jarri dugu. Guk Usurbilen oso vanguardista den zaintzaren inguruko apustu bat egin dugu. Guk hainbat tokitan energiarekin lotutako urratsak eman ditugu, Garesen adibidez. Guk horretan gastu sozial handiena egiten dugu estatu mailan. Osea, guk udaletan esaten duguna egiten dugu. Gero gauza batzuk eingo ditugu hobeago ero txarrago, gu ez dela perfektuak, baina guretzat udaletan egin behar den lana eta foru aldundietan egin behar den lana da beste herri bat eraikitzeko aukera guztiak aprobetxatzea. Jendea hobeto bizitzeko eta herri justuago batean bizitzeko. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzailea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izategatik. Zuei, mi esker.